Egun on guztioi, ongi etorriak gaurko honetan, urtia ja amaitzean gaudenen igual azkenetako prentsaurrekotakoa izango da. Nirekin hasi erretzenike Aztiker soziologia ikerguneko ikerketa zuzendaria dago, nire eskubian eserita, eta gure intentzioa da legealdiko planean esaten genuen bezala, legealdiko kudeaketa plan estrategikoaren 5. helburu nagusi jasotzen genituen horien artean izan zelako herritarren arteko elkarbizitza finkatzea. Eta horretarako egitasmoa kultura politikoa eta demokrazia sakontzeko programa dugu. Honela, herritarren jarrera, balio eta portaera demokratikoetan sakondu nahi dugu, eta horretarako aldez aurretik Gipuzkoarren kultura politikoari buruz ikerketa zabal bat egin dugu. Zabala eta partekatua, Batzar Nagusietako talde politikoetako bozeramaileekin sortutako lan maila adostu bait genuen. Lurraldeak kultura politikoaren aldetik dituen erronkei heltzeko, gatazkak gainditzeko, elkarrizketa oztopatzen duten egoera koiunturalak gainditzeko. Elkarbizitzan egindako aurrerapenak zuzenean lotuta daude demokraziaren sakontzearekin, eta herritarrek, erakundetako ordezkariek eta gizarte antolatuak jarrera, balio eta portaera demokratikoetan egindako aurrerapenekin. Kultura demokratikoan sakontzeak gizarte bezala indartsuago egiten gaitu. Gipuzkoa herritar aske, parte hartzaile, ahaldundu eta kritikoz osatutako lurraldea izatea nahi dugu. Urte honetan, Aztikerrek bideratutako ikerketa honen helburu nagusi hauei erantzun nahi izan die. Gipuzkoako herritarrek politikarekin duten harremana ezagutzea. Gipuzkoarren jarrera politikoak ezagutu, parte hartzen duten eta nola parte hartzen duten Gipuzkoarrek. Politikarekin harremanean joera berririk adierazten alduten. Ezaguna da ikerketa eta inkesta askotan errepikatu baita herritarrek politikarekiko duten urruntasuna, baina horretaz haratago ikerketa sakonago bat egin nahi genuen. Inkestaz aparte, ikerketa kualitatibo eta kuantitatiboa behar genuen, hausnarketa politikoa abiarazteko eta gure lurraldeko eremu ezberdinetako aditu eta eragileekin partekatu duguna. Ikergai nagusiak ondorengoak izan dira. Gipuzkoarrok ditugun balioak, politikari eta politikariei buruzko imaginarioa, egungo sistema politikoari buruzko balorazioak, sistema politikoa eta demokratikoa hobetzeko aukerak, herritarron partaidatzari buruzko balorazioak, Gipuzkoarron talde bizitzarako, komunitate bizitzarako joerak, herritarron partaidetza sistema publikoan txertatzeko balorazioak, identitateari buruzko balorazioak eta balizko euskal estatu batekiko balorazioak, jarrerak eta jokaerak. El Plan Estratégico de Gestión de esta legislatura, en ese plan nos marcábamos 5 objetivos estratégicos, entre ellos consolidar la convivencia ciudadana. Para ello pusimos en marcha el programa denominado Cultura Política y Profundización Democrática, porque tenemos la convicción de que los avances en los sistemas de convivencia están directamente vinculados a la profundización democrática y a los avances en las actitudes, valores y comportamientos democráticos de la ciudadanía y de los representantes institucionales, así como de la sociedad organizada. Cultura democrática para afrontar los retos presentes y de futuro, para gestionar los conflictos de forma pacífica, tanto en el presente como en el futuro. Las migraciones, la diversidad y la pluralidad de nuestra sociedad exigen una capacidad para gestionar la convivencia con el máximo grado de cultura democrática, una cultura democrática basada en los derechos humanos. Eta orain, bide emango diot, Asier Etxenikeri berak azalduko dizue ikerketa honen metodologia eta ikerketaren emaitza nagusiak zeintzuk diren. Uste, txosten interpretatibo ere banatu zaizuela. Egunon, pixkat niko hain aurkezpena, aurrean daukazuen txosten horretan edo oinarrituko dut. Aldez aurretik aipatu nolabait txosten hori oinarrituta dagoela 2 lanetan edo beste 2 txostenetan, bata kualitatiboa, hori egiteko 8 elkarrizketa sakon eta 5 eztabaida talde egin genituen, otsailetik uztaila bitartean, eta ondoren
kualitatiboaren bukara aldera edo kuantitatiboaren genuen inkesta bat, Gipuzkoa osoan 1989 herritar edo elkarrizketatuz, haien etxeetan, aurrez aurre. Nolabait, bilan horietan oinarrituta guk orain bateratu egiten dugu nolabait, eta gure interpretazio bat eman nolabait datu guzti horiei, beste inkesta batzuekin eta beste datu batzuekin ere alderatuta. Orduan, besterik gabe, hasteko lehenengo atal gisa edo gure ustez Gipuzkoa gizarte moderno, komplexu eta individualizatua da. Piskat bereziki individualizazio prozesuaz edo asko hitz egiten da gure gizartean, Europan, gizarte modernoetan edo, eta ikuspegi ezberdinetaz, ezberdinekin aipatzen da edo deskribatzen dira prozesu horiek. Orokorrean, bi ikuspegi, nolabait bat positiboagoa, bestea negatiboagoa landu izan dira, batetik positiboagoa edo azpimarratzen dutena norbanakoaren autonomia handiago bat dakarrela, individualizazio horrek, eta autobaieztapenari lotuta doazen balioak lehenesten direla. Eta bestetik, kezkaz edo ikusten dutenak prozesu horiek, azpimarratzen dute, nolabait, bereziki gizarte sareak edo desegiten direla, eta horrek badituela kohesioari begira eta bestelako ezaugarri sozialei begira, arrisku batzuk edo. Orduan, pixkat, gurera hori ekarrita, guk datuetan ikusten duguna nolabait, dimentsio pertsonala edo nolabait lehenesten dela Gipuzkoarren erantzunetan. Dimentsio pertsonal hori, hainbat esaldi jarrita neurtzen saiatu gara, eta hori, esan dakoa, dimentsio pertsonala lehenesten dira, batetik osasuntsu egotea eta osasuna zaintzea, familia harreman onak edukitzea, bi horiek dira lehenengoak eta alde handiarekin, laugarren lekuan kultur gaitasun eta lan prestakuntza ona lortzea, horrelako esaldiak eta horien atzean adierazten diren baloreak dira, lehenengo tokietan aurkitzen ditugunak, eta aldiz, beste dimentsio batzuk eduki ditzazketenak, azkeneko lekuan, eta gainera, bataz beste konotari dagokionean alde handiarekin, alderdi erlijioso edo espiritualekin kezkatzea, politika gaietan interesa agertzea, olako baloreak askoz berago aurkitzen dugu. Beraz, hortik interpretatzen duguna da nolabait, individualizazioaren prozesu horretan edo, balore pertsonalak edo direla indar handia hartzen dutenak edo daukatenak gaur egun. Baina horrekin batera, esaten dugu ere nolabait arduratsua dela gizarte hau, Gipuzkoar gizartea. Hori nolabait, orain dela ja 8 urte, baita ere Gipuzkoako diputazioarentzat egin genuen lan bat, kasu horretan gazteak eta politika, 2009an, eta bertan nolabait ondorietako bat 3 perfil edo azpimarratzea izan zen. 3 perfil horiek politikarekiko hurbilpen moduagatik eta interesarengatik edo definitzen genituen. Eta apur bat hor agertzen direna, batetik gizarte bokazioa duen bizi estiloa, eta da nolabait perfil horrek definitzen duena da politikarekiko interesa handia, parte hartzea handia, eta apur bat ikuspegi klasiko batei lotuagoa dagoen perfil bat, kontrako aldean nolabait bizi estilo individualizatu hutsa, eta gazte horiekin agertzen zitzaiguna zen interesik ez politikan, interesik ez eremu publikoan, eta nolabait bere buruari begira eta bestelako ardurari gabeko perfil bat. Eta gero tartean zegoen bizi estilo individualizatu arduratsua. Eta hori definitzen genuen nolabait norberarengatik abiatzen zen ardura edo, baina bazuena kezka bat komunitatearekiko, eta ezberdintzen zuena berezik izan eremu publikora hurbiltzeko modua. Eta horren atzen ere zeuden interesak, gehiago lotuta norberaren interesa, norberaren adierazpenei eta olako kontuak. Hori gaztei begira, 2009an. Eta honetan ikusi duguna da nolabait 3 perfil horiek badaudela eta jarraitzen dutela, eta indartu egin dena bereziki dela tarteko perfil hori. Gazteen kasuan indar nahiko gehiago sakan bereziki lehenengo perfila, aipatu duan bizi estilo individualizatu gutxean edo kokatzen zen perfil bat,
eta kasu honetan Gipuzkoar guztiak kontuan hartuta, nolabait, hiru perfilak orekatuagoak dira. Esango genuke praktikan nahiko orekatu agertzen zaizkigula. Eta nolabait hori oinarritzen dugu adibidez datu hauetan, bataz besteko handienak agertzen dutenak, jendeak modu aktiboan parte hartu behar du, eragiten digun horretan, politikak eragin handia du edozein herritarren bizitzan, komunitate bateko kide naizen neurrian, maiz samar sentitzen dut interesa, parte hartzeko edo lan egiteko, aurretik esandakoa, batetik balore pertsonalak edo dira gaientzen direnak, baina gero beste alde batetik badago ere kezka bat politikarekiko edo komunitatearekiko, Orduan, apur bat, eta esaten dugunan gizarte konplexua dela, hortik jotzen dugu, datu bat hartu edo beste bat hartu, gure ustez ez da kontrasankorra direnik, baizik eta horiek ulertzeko eta interpretatzeko orduan, pixkat gehiago zorroztu behar dugula irakurketa hori, Berriro 2009ko datuekin alderatuta, hor berdez ikusten dena da oraingo emaitzak, eta bakarrik berde ikusita goitik bera malda moduko bat marrazten dela, eta berde iluna edo urdinska hori da 2009an gazteek emandako erantzunetik, eta hor gehiago ez da perfecto, baina moduko bat marrazten da. Eta lehenengo bia dira interes sozial edo politiko gehiago dazkaten baieztapenak, bigarrenak horiekin askoz gutxiago. Horrekin nolabait guk interpretatzen duguna da, hori, hiru perfil horiek Gipuzkoar guztia kontuan hartuta orekatuagoak daudela, eta aldiz gaztenen kasuan indarra handiagoa zutela inungo kezkarik edo interesik ez zutenak gai komunitarioekiko edo publikoekiko. Urrats bat aurrera emanda, aldi berean, nolabait hiru perfil horietaz gain, ikusten duguna da, badagoela kapital sozial handi bat Gipuzkoan. Eta ez gara sartzen, hori zehatz nolabait definitzera, horren inguruan definizio mota ezberdinak edo egon badirelako, baina nolabait definizio ezberdinetan aintzat hartzen diren pare bat adierazle edo ona ekarrita, batetik da nolabait inguruko jendearekiko konfiantza maila. Eta adierazle horretan, 53,5ak erantzuten du hori, pertsona gehienengan konfiantza izan daitekeela, eta beste 46,5ak inoiz ez gara behar bezain zuhurrak izaten. Adierazle hori beste inkesta eta beste Europa mailako inkesta batetara pasatuta, kasu honetan, eta hor, tartean jarri dugu, urrenkeran datua ez da zehatza, baina, estatistikoki, nolabait datu hori kokatuko litzateke Europa mailan goi maila batean. Komunitatearekiko edo inguruko jendearekiko dagoen konfiantza maila hori zentzu horretan altua da, Gipuzkoan dagoen konfiantza, eta zentzu horretan Europa mailan, goi mailan edo kokatuko litzateke Gipuzkoar gizartea. Eta hori oso adierazle garrantzitsua da, parte hartzerako eta gauza askotarako, komunitatearen kohesiorako, edo komunitate horretatik atera daitezken proposamenak eta ekintzei begira oso elementu importantea da. Eta horrekin batera, elkarteetan edo taldeetan parte hartzea. Gure datua, 98%ak kide direla eta parte hartu dutela azkeneko urtean elkarteren batean, eta elkarteren batean esaten dugunean oso elkarte mota ezberdinak dira, baina oso altua da. Eta nolabait, lanean ere badaude, gero beste soziometroko datuekin eta bar, hau da, ez da datu isolatu bat, beste inkesta batzuetan ere, datua errepikatzen da neurri handi batean. Eta kopuru hori altua da, eta gainera parte hartzen dutenak elkarteren batean edo, horietatik askok, ia erdiak, batean, baino gehiagotan parte hartzen dute. Hau da, parte hartzea altua da orokorrean, herritar askok parte hartzen dute elkarte ezberdinetan, baina gainera, horietatik, horien artean gaina oso intensoa da. Elkarte batean baino gehiagotan parte hartzen dutelako horiek. Eta hori berri ere Europa mailara ekarrita, parte hartzen maila hori, oso goian kokatzen du Gipuzkoar gizarteak. Kasu honetan, soilik Finlandia egongo litzateke, Gipuzkoaren gainetik, eta gero beste guztiak urrenkeran jarriak ikusten dezue. Orduan, zentzu horretan horregatik esaten dugu, kapital sozialaren ikuspegitik,
badagoela oinarri potente bat Gipuzkoan gauza askotarako. Hortik, ja, zentratuta ja politika ikuspegi ertxiago batean ulertuta, kasu honetan, eta beste inkesta askotan edo agertzen diren bezala, datuak nolabait ez dute harritzen, ez? Batetik sentimendu nagusia pizten duena politikak, haserrea, 51%, aipatu dute, mesfiantza, konfiantzarik eza, 46%, asperdura, 23%, interesa, 29%, indiferentzia eta esaxoela, 15%, konpromiso, 10%, gogo bizia, 3%. Orduan, nolabait, eta hori da apur bat, horrelako inkestetan eta pixkat sarreran aipatu den modurare, esatera eramaten gaituena askotan, herritarrak politika urruntasunean bizi du, ikusten du, edo guretzat ez da inbeste urruntasuna, baizik eta haserrea, mesfiantza, nolabait, badago hurbilpen bat politikarekiko. Hori modu batera edo bestera izan da. Batzuk modu positiboagoan, beste batzuk modu negatiboagoan, baina nolabait politikak ez du indiferente uzten herritarrak. Eta kasu horretan, nolabait, edo eragiten diolako, edo interesa duelako, edo zein motibo dela datu hori, baina badago jarraipen bat edo politikari. Hori, pixkat bakarrik gazteen erantzunak edo hartuta, eta 2009an egin genuen ikerketarekin alderatu dugu, genuelako aurretik ikerketa planteatzen genuenean, halako zalantza batea. Azkeneko urtea guzti hauetan, 2009an egin genuenean, hortik pasatu da 15M, Podemos efektua, orain azkeneko urtetan Kataluniako prozesu guztia, politikan gertatutako guzti hori ze eragin eduki zuen, eta kasu honetan parekoagoa delako, gazteen tarte hori hartuta, eta apur bat gure ondorioa, interpretazioa hori da, interes falta bat zegoen lekuan nolabait hori aldatu egin dela. Eta alderaketa horretan igotzen diren adierazleak edo da, batetik haserrea eta mesfiantza edo konfiantzarik eza, horrekin batera, beste maila batean, apalago bat, baina hasi egiten da ere interesa eta konpromisoa. Eta aldiz jetxe egiten direna dira asperdura eta indiferentzia edo esasola. Eta da pixkat, aurretik aipatzen nuen horrekin lotzen dugu guk. Batetik, orokorrean, prozesu guzti horiek eta politikak eduki duen eragina herritarrengan, sentimendu, interesan aldetik hori izan da. Gero, interes piste hori edo politikara hurbiltzeko modu hori, askoren kasuan, zerretik eta mesfiantzatik edo hori dira sortu dutena, baina nolabait badago politikarekiko interes gehiago edo bintzat jarraipen gehiago edo pixkat ondori hori da, gero beste kontua da, hor jarraipen intensidade hori handitu izanak zer sortu duen eta hori gero nola kudeatzen den edo nola bideratzen den, baina bintzat pixkat hori nabarmentzea. Hori ja, eraman da nolabait politika marko horretan eragile nagusiei edo alderdiak eta politikariak, kasu honetan ere bai, apur badatu orokorrak izan zitezkeen hoiek ez dute ere beste inkesta batzuetan eta ateratako datuak zalantzan jartzen, badago irudi txarra, orokorran bai alderdiena, bai politikarien eta bar, baina kasu honetan bereziki alderdienean fokoa jarrita, berrirorek ikuspegi konplexu hori, batetik ikuspegi negatibo badago, baina bestetik adostasun gehien eduki zuen esaldia da, alderdiak beharrezkoa dira talde eta klase sozialen interesak defendatzeko. 75%ak gehien bat ados erantzun zuen esaldi horretan. Alderdi politikoak botere ekonomikoen esku daude, hori da bigarrena, hor kritika bat ikusi daiteke. Beste maila batean, alderdi politiko hori gabe ezin da demokraziarik izan, 56%ak. Orduan, berriro ere, lehen aipatutako hori, badago sistema horrekiko, interes bat, hurbilpen bat, badago valorazio positibo bat edo horren beharrezkotasun iritzi bat, baina aldi berean kritikare badago, orduan, pixkat, ikuspegi hori edo, aipatzen den politikarekiko urruntze hori, ez da horrela besterik gabe, hori askoz konplexuagoa da. Eta kasu honetan politikaren inguruan, berdina, bi
kalifikatibo edo jarrita positibo negatiboan, gehiago hurbiltzen dira, kalifikatibo negatiboetara, positiboetara baina, bere interesei edo alderdi begiratzen diete, ustela, gezurtia, horrelako definizioen nahiko hurbil edo kokatzen dituzte politikariak, baina ondoren, galetzen genienean, irudi horretatik baten bat salbu dagoen, 83ak kasik baietz erantzuten du, ez? Orduan, badirela zabuelspenak irudi horretatik, orduan nolabait, herritarrak gauza batzuetan, brotxa gorda edo olako zea batzuk, segurazki ere inkestak ere horrela prestatzen ditugulako, orduan datuak horrela jasotzen ditugu, baina xeago egiten direnean gauzak, brotxa gorda horretatik, nabardurak daude eta horiek interpretatu behar dira bai, eta kasu honetan, herritarren gehiengo batek badauka nolabait bere salbuespena eta badauka nolabait sistema horren barruan bera ordezkatuko duen norbait edo bera behintzat erosoago dagoen norbait. Gero, demokrazia sakontzeko gogoa esaten dugunean, batetik demokrazia hau maila ezberdinetan funtzionatzen badu, horren inguruan Gipuzkoar herritarrak oso balorazio ezberdinak egiten ditu kasu honetan, Espainia nola funtzionatzen demokraziak eta Euskadi nola funtzionatzen duen. Zentzu horretan, oso pozik, nahiko pozik, ia 60 pasatxo badago, Euskadi nola funtzionatzen duen, aldiz hori 20 pasatxo horretara jaisten da Espainiarekiko balorazio horretan. Eta hori, konparatzen badugu kasu honetan Eurobarometroaren datuarekin, Gipuzkoar gizartea Espainiarekiko doakan balorazioa, praktikamente iaia azkeneko lekuan kokatuko luke. Karrik nolait Greziaren gainetik, egongo litzateke estatuaren demokraziaren funtzionamenduaren balorazioan. Gero, gauza batzuk zehaztuta horren barruan eta kasu honetan herritarren parte hartzearen egituratzeko moduei buruz, ia 43ak parte hartzeko eta erabakitzeko eskaera edo egiten du. Ez bakarrik parte hartu, baizik nolabait erabakietan ere parte hartzeko eskaera egiten duen kopurua altua da, 43a. Eta bigarren maila batean, ia laurden batek, baloratzen duena gehiago da, ona dela politikariek ezagutzea, zein den herritarren iritzia, baina gero beraiek erabaki behar dutela. Eta hori dira nolabait, bi multzo nagusiak. Baina berriro ere, ikuspegi konplexu horretara goaz. Parte hartze gehiago nahi da, eta erabakitzeko bereziki gogo gehiago, baina aldi berean, eta abstraktuan edo hitz egiten denean, 46 hau da, kopuru berdinak esaten du baietz, preste egongo litzatekeela parte hartzeko, eta beste kopuru altu bat ere, 34ak parte hartuko lukela, baina berari ez balio eskatzen denbora gehiegi horrek. Baina gero, gauza zehatzen galdetzen dugunean, orain arte parte hartu duen olako prozesuren batean edo olako ekintzaren batean, horiak kopurua nahiko jetxe egiten da. Parte hartu dutenak 28ra jetxe egiten da, ez dute parte hartu, baina ezin izan dutelako 15 eta ez interesirik ez dute euki 43ak. Orduan, hor badago ere, berriro ere hori, asmoak eta pixkat realitatearen artean ere badago salto bat, eta hori ere interpretatzen ez da erraza. Parte hartzeko ereduek funtzionatzen duten, ez duten funtzionatzen, pixkat horren inguruan, buelta gehiago eman bartzaizkio, baina berriro ere kontu hori, datu ezberdinen artean, joera edo interpretatzeko zailtasun hori. Eta gero, adinaren arabera pare bat gurutzaketa egin da, kasu honetan, badago aldea handia adinaren arabera ze eredurekin, eredu hobesten den. Eta hor lehenengo grafikoan daukazue, egungo erodua egokia iruditzen zaie urdinez edo, eta berdez nahiago zenuke eredu parte hartzaileago bat. Eta hor, adinaren arabera, adinez nagusiagoa direnen kasuan parekatu egiten dira bi preferentzia horiek, aldiz adinean bera joan ala, gero eta gogo gehiago dago beste eredu parte hartzaileago batera joateko.
Eta gero, hori nolabait alderatuta, orain dela 9 urte, eta orain 2009 eta oraingo gazteekin, aldea ez dira gehiegi aldatu, eta nolabait aurretik esandako horretatik hor dago igual ñabardura gehiago. Aldea gehiago izan da esasolatik, norbera gehiago parte hartzeko gogo edo eredu horretara egonda aldea. Besteetan mantendu egin dira. Eta gero, erabakitzeko hori, kasu honetan, eraman da Euskal Estatuaren auzira edo, batetik etorkizun politikoari dagokionean galdeketa egiteren alde edo kontra zeuden galdetzen genuen, eta horretan Gipuzkoaren 3 laurdenek baiezkoa ematen zuten, kontran zeudenek 9% eta erantzunik ez edo horren inguruan iritzirik ez zutenak 17% litzake. Aldiz, Euskal Estatuaren aldeko edo kontrako jarrera, nolabait galdeketa hori aurrera eramango balitz, zen izango litzateke, hor aldekotasuna 48%ra jaitsi egiten da, kontran 13,3 ongo litzateke eta abstentzion 10%. Eta hor iritzirik edo iritzirik eman nahi ez duten horien poltsa nola eta hunditu egiten da 28% arte. Eta gero bestetik, galdeketa horren emaitza onargarria izateko, nolabait, galdetzen genuen, ea 50% gaindituta nahikoa litzateken, edo hori baino gehiago beharko luken, eta kasu horretan ia erdiak hori baino gehiago beharko lukela erantzuten du. Bai? Eta 50% gainditzearekin nahikoa litzatekela, ia herenak erantzun du. Eta bukatzeko, apur bat ikerketan zegoen ere asmoa nolabait mundu digitalak ere ze eragin edo nola eragiten duen politikan, eta pixkat bi datu edo horret inguruan, batetik medioaren arabera aldea handia daude, askoz zabalduagoa dago posta elektronikoa, ondoren Facebooka, gero Twitterra eta gero bestelako sare batzuk, baina badago nolabait bretxa digitala hitz egiten denean, adina bretxa argi bada. Adinaren arabera oso nolabait mundu ezberdinak bizi ditu gipuzkoarrak. Adin batetik aurrera bereziki 55-etik gora edo oso mundu analogikoa litzateke, eta ohituraz edo, kasu honetan komunikabidei begira, papera edo irratia edo dira, eta telebistan noski, presentzia gehien daukatenak, baina geroz eta gazteagoak, orduan, eta beste mundu digitalak askoz presentzia eta indar handiago dauka. Eta hori, kasu honetan adierazle batetara eraman da politikarekin lotzeko orduan, galdetzen genuen prest internet bidez botoa emateko egongo lirateken, eta ia erdiak baiezkoa erantzuten zigun, ia 49%, baina hor ikusten duzu ere, adinaren arabera horren inguruan prestutasuna edo konfiantza maila oso ezberdina direla. 19-29 urte bitarteko ia 74%ak preste egongo litzateke bozka internet bidez emateko, eta kontrako poloan 75 urtetik gorakoek 21% bakarrik. Orduan, pixkat hori ere, nolabait mundu digitala, adinaren arabera bereziki, tresna bat izan daiteke hurbiltzeko politika eta eragiteko politikan, baina momentuz sektore gazteenei begira. Eta hor arte. Beraz, zundezuen bezala, Gipuzkoa gizarte moderno ez, konplexu eta individualista bada ere, bere konfidantza maila eta kapital soziala nabarmentzekoa da, gure ustetan nabarmendu beharko genukena. Erakusten baitu lurraldeak oinarri nahikoa baduela eta trinkoa duela sistema politikoari eusteko. Beraz, ikusten da hausnarketa prozesu honetan edo ikerketa honetan ere, nola baitxe horri balorean jarri beharko genukela eta horretan ere sakondu. Politikagintzarako desatxikimendu altua bada, oraindik ere oso altua da, baina interesa nola baitxe gora egindu eta hori ere nabarmentzekoa da. Gero, demokraziaren funtzionamendure buruz galdetzen denean, Espainiako eta Euskadiko instituzioen arteko aldea ikusten da. 5,4 asebetetzea da Espainian eta aldiz 45,2 Euskadin.
El nivel de satisfacción con el funcionamiento de la democracia en Euskadi es bastante más alto que en el de España, eso nos ha llamado muchísimo la atención. Y por otro lado existe también una actitud a favor de un sistema político de mayor democracia. Por lo tanto, creemos que la sociedad guipuzcoana quiere participar más, necesita profundizar en la democracia, ¿no? Además, también se ve las ganas de profundizar en la democracia, que una clara mayoría social se posiciona a favor del derecho a decidir, el 74,8%, y solo el 8,5% se posiciona en contra. Es decir, que la sociedad guipuzcoana quiere decidir su futuro. Azterketa honetan oraindik ere politikagintzarako urruntzea badago ere, demokrazia sistemaren baliagarritasuna azpimarratzen da, politikarako interesa eta komunitatearekiko dagoen konfidantza maila ere altua da. Horrek guri lanerako tarte zabala uzten digu. Etorkizunean kultura demokratikoaren sakontzean erakin nahi dugu eta eragiten jarraitu nahi dugu, mesatzen dugu hori dela bidea ditugun gatazka eta erronkei aurrera egiteko. Hausnarketa zabaldu nahi dugu lurralde guztira, eta elkarrikein bideratu nahi dugu. Etorkizuneko Gipuzkoak kultura demokratiko sakona badu, sakondu behar du, sortzen zaizkion gatazki modo demokratiko bateren aurre egiteko, gai izango da beti, eta giza eskubideak oinarri hartuta. Beraz, sakontze demokratikoa beharrezkoa ikusten dugu etorkizunerako ditugun erronkei bide baketsuan eta demokratikoan egiteko. Kultura politikoaz, eztabaida markoak sustatzea eta hausnarketa kolektiboak bultzatu eta hobekuntza aukerak bilatzea dugu helburu, lurraldearen kultura politikoari dagozkion erronken inguruan sinergia eta elkarlanak antzeman ahal izateko. Beraz, guretzako ikerketa honek baditu puntu negatiboak, baina baditu ere puntu positiboak etorkizunerako Gipuzkoa horrek izango dituen erronkei modu baketsuan eta demokratikoan aurre egiteko. Orain bali madezue, zuen dituzuen ikerketari buruz, dituzuen galderi buruz, prest genake izango gehiatek zuei erantzuteko. ¿Nos puedes decir esa idea de que de la lejanía de hace unos años ahora los guipuzcoanos muestran más interés, pero con enfado, desconfianza, tal? Toda esa idea un poco que has dicho en euskera. Sí. Un poco, tanto en esta encuesta como sociómetros, a cualquier otro tipo de encuestas que podamos manejar, aparece como uno de los principales sentimientos sobre la política, pues cierta lejanía o desinterés o un poco ese tipo de datos. En nuestro caso, creemos que más que desinterés o lejanía hacia la política, es más, que sí que hay cierta conexión, se le hace seguimiento de alguna manera a la política, pero que los sentimientos que genera sobre todo son desconfianza y enfado en parte de la población, y eso ha variado en los últimos, sobre todo 8 o 9 años, ¿no? El desinterés era mayor hace 8 o 9 años, por lo menos respecto a la encuesta que hicimos nosotros con los jóvenes en Guipúzcoa, y ese desinterés total, digamos, se ha reducido, y lo que ha aumentado sobre todo ha sido más enfado y desconfianza. Eso, por un lado, se interpreta como algo negativo, pero por otro lado también es de alguna manera una forma de enganche hacia la sociedad por parte de la política, ¿no? O los actores sociales que puedan incidir en modificar esos sentimientos. Por lo menos, si la política sí recibe cierta atención por parte de la ciudadanía, por lo tanto, la cuestión es modificar, en todo caso, esos sentimientos, ¿no? Bai. Bueno.
Vale, por un lado comentaba eso, que cuando la ciudadanía le preguntábamos o que valorara, le pedíamos que valorara el funcionamiento de la democracia tanto en Euskadi como en España, las valoraciones son diametralmente opuestas. Por un lado, la valoración positiva o de satisfacción con el funcionamiento de la democracia en Euskadi llega o supera el 60%, en cambio eso se queda en un 20,7% en el caso de la valoración hacia España. Y ese mismo dato, comparado con datos del Eurobarómetro, lleva a que a la población guipuzcoana, respecto a la forma de funcionamiento de la democracia en España, se colocaría en la parte inferior del resto de estados, ¿no? En este caso, solo superada por abajo por Grecia. En cuanto a la forma de participar de la ciudadanía, el grupo mayor, casi un 43%, de alguna forma solicita poder participar, pero también en la toma de decisiones, de alguna manera. Y el segundo grupo mayor, casi una cuarta parte de la población guipuzcoana, sí valora positivamente que los políticos y las políticas conozcan la opinión de la ciudadanía guipuzcoana, pero que en este caso fueran ellos quienes tomaran las decisiones. Eso, cuando les preguntábamos, sobre todo, pues eso, ¿no? Viendo el porcentaje de gente que pide mayor participación, si ellos estarían dispuestos a participar, el porcentaje prácticamente se mantiene, un 46% dice estar dispuesto a participar y otro 35% casi sí, pero si ello no le exige de alguna manera pues demasiado tiempo o no tiene demasiada exigencia, en ese caso personal, el participar en ello. Pero luego, cuando de alguna forma concretamos y preguntábamos ya si ellos actualmente o hasta el momento han participado en algún tipo de proceso, ese porcentaje se reduce al 27,6%. Luego otro casi 15% contestaba que no, pero porque no ha podido, y otro 43,3% ni siquiera ha tenido interés en ello, ¿no? Entonces, bueno, de ahí diferente se puede tomar eso de manera diferente, ¿no? Se quiere participar, pero qué tipo de participación es de alguna manera lo que se exige, lo que se pide o lo que se se prioriza o vaya. Y en ese sentido, bueno, cuando se ponía como opciones diferentes modelos de democracia, eso cruzado por la edad, los resultados son bastante diferentes, sobre todo cuanto más la edad cuanto más alta es, de alguna manera el modelo más participativo o el modelo más instalado hoy por hoy, pues se equilibran, ¿no? Prácticamente se igualan. En cambio, cuanto más joven se es, de alguna manera más exigencia o más deseo hay de poder participar en esa toma de decisiones. Y eso, comparado solo en este caso entre los jóvenes de ahora o de hace 8 años, prácticamente en el modelo deseado apenas ha habido diferencias entre los diferentes modelos, pero sí hay cierta, ha fluctuado un poco entre los que no tenían no les importaba demasiado el modelo concreto, y en cambio ha aumentado un poco aquellos quienes solicitan mayor participación. Eso, llevado al debate del Estado vasco, en este caso el derecho a decidir en ese ámbito, el 75% de la población guipuzcoana estaría de acuerdo en poder decidir su futuro en esos términos, y un 8,5% estaría en contra de ello, y hay un 17% que o no tiene opinión o no quiere dar su opinión sobre ello. En cambio, concretando ya la galdera de esa consulta, si estaría a favor o en contra de un Estado vasco, en ese caso los que están a favor llegan al 48% y los que están en contra al 13,3%. Y sobre todo lo que aumenta es la bolsa de los que no dan opinión o no quieren dar opinión sobre ello, llegando casi al 28%. Y por otra parte, para que el resultado de esa consulta fuera aceptable, lo que preguntamos era si era suficiente con superar el 50% o tenía que ir más allá. Y sobre todo esa segunda opción es
La opción mayoritaria, casi un 50%, opina que algo más, no solo con superar el 50%, sino más que ello es lo necesario para que el resultado de esa consulta fuera aceptable. En cambio, casi una tercera parte es la que opina que con superar el 50% sería suficiente. Sí, con respecto a estudios anteriores, no sé si existe uno igual o similar, ¿cómo han variado las cifras con respecto a la consulta y a favor o no del Estado vasco, si hay cifras para comparar? Bueno, ahí es, a la hora de comparar técnicamente, sobre todo, lo primero es la formulación de la pregunta, ¿no? Qué es lo que se está preguntando, y hay diferentes, varía de alguna manera. En este caso, con esta misma formulación, hace 4 o 5 años hicimos un trabajo para el grupo Parte Hartus de la UPV sobre el Estado vasco, y con la misma formulación el dato de Guipúzcoa prácticamente es el mismo. En ese sentido se mantiene. Ahora no sé decir de exacto, pero 3 o 4 años o... Beste galderarik edo? Mila esker etortzatik. Urte berri on denoi.